koherentzia falta guk uste dugu eurin aldetik datorrela. Kaso honetan Alderdi Popularraren aldetik. Ezin dugune onartu eta ezin dugune sinestu da bide batetik euskararen aurkako mugimendu zikinak egitea. Europako hauteskunde legea aldatu nahi izatea, kasu honetan Europan, euneko gutxiago daukagun alderdiak aukerarik ez izateko Europan parte hartzeko. Gure autogobernuaren aurkako elegite guztietan parte hartu izan daurie. Gure jabetzakoa izan beharko leuken abeni marzo eraikinaren aurrean ere kontrako jarrera erakutsi daurie. Alderdi Popular horrek orain guri laguntza eskatzen dozku, kasu honetan zentsura mozio bat aurrera eroateko, horrek ez deko koherentziari gure ustez.